Presoak faltan botatzen ditugu eta gure babes osoa adierazteko beste behin ere zeozer berria sortu behar izan dugu ematen ari den pandemia egoeragatik eta orduan herri baskari berezi honetara gonbidatu nahi zaituztegu. Prestatutako baskaria ezin izango dugunez plazan elkarbanatu guztiok elkarrekin etzera eramatekoa izango da etzekoekin gozatzeko. Etzeko herri baskaria 24an izango da. Ordubietatik hirurak arte banatuko da eta bueno, eskatzen dizuegu parte hartzeko 21 arte daukazuela tartea eta animatzeko.